baina ez. Ite dicen, hau, eta hau. Ala ere ez. Ala ere ez, ditu. Nire kasuan ni beti pertsonajetik egiten dut holtzan gainean dagoenean. Bai. Hasiera batean izaten ziren pertsonaje desberdinak, eta azkeneko 16 urte hauetan Marimototx. 16 urte ja? Marimototx bezala, karo, taldean 22-23 urte, darama, paliazo taldean. Karo, gure paliazo taldea dazka 35 egitea guaz 20 urte bukaeran. Nik daramak 23 egiteko, lehenengo urteak egiten ditun paper desberdinak, beti pertsonaje ezberdinak, Marimototx bezala, pues hoxe, 16 urte. Eskerrik asko! Hain justu, nik nahi nituena! Karo, nik, beti personaje berdina ere ez, egia da personaje batzuk askotan errepikatzen ditu dela, baina bai batzutan personajekin eta estetan Aitziber bezala. Eta Aitziber bezala askotan izaten da bakarrizketetan edo antzeko gauzetan, eta egia da babes falta bat nabaritzen dutela, nolabaiteko pertsonaiaren kareta hori falta dutela. Ikusten naiz, bai, babes gabe bezala askotan. Ama bakarrak. Beraien erabakiz eta borondatez ama izatea erabaki duten emakumeak dira. Bikoterik gabe, familia bat sortzea erabaki dutenak. Oain hasiko dira batzuk. Nola bikoterik gabe, nola? Hoi ezin da. Ni Marimototx aurretik beste batzuk egiten ditun. Egia zan, desberdina ziela, baina denek daukate kutsu bat zurea. Bai. Denek. Bai, eta izan behar dute gaina, ez? Bakoitzaren seilua da. Bai, hori da. Jo, eske humoreak, netzako garrantzia sekulakoa. Ni ez bakarrik gizartean, nire bizitzan, nire. Ez da nire bizimodua bakarrik da, nire bizitzeko filosofia kasi. Eta eginkizun asko ditu, askotan iritzeit humorea gutxi-etxi egiten dela. Du esnaharazteko eginkizuna, kritika edo kejarako eginkizuna, pentsarazteko eginkizuna, iritzeit humorea oso garrantzitsua dela, tresna oso garrantzitsua dela eta arma ikaragarri potentea dela, norbaiten eskuetan nagoan. Zero ados nago zurekin, gure kasuan da bizimodu bat. Bizitzaren aurreran jarrera bat. Gure taldean adibidez, taldea sortu zanean helburu bezala zeukan euskara eta ongi pasatzea. Horiek ziren. Eta baloreak lantze horretan hasi ginen edaten gure egunerokotosunetik, periodikotik. Ze gauzak zeuden gizartean guretzako importanteak eta gu nahi genitunak kontatu edo gure holtzara eraman, ez? Eta horraz eginen ja pixkat euskaraz, alaitasunez eta balorean lantzen. Gaur egun hori gure zutabe nagusiak dira gure taldean, ez? Horrek ezberdintzen zaituzte gainera. Horregatik humorea eta gure lanbidea da bizitzeko modu bat, jarrera bat bizitzaren aurrean, gu predikatzen duguna holtzan, gero benetan nik uste dut gure bizitzara eramaten dugula. Bai, izateko modu badalako baita ere. Eta zuk esan dezuna, askotan egunkari bat hartu, berri bat irakurri, eta ze ariketa ona dan berri horri humoretik buelta bat ematea, eta kontatzeko modu bat aurkitzea humoretik izango dena. Humoreak beti pentsatu izan dut, bai egiteko eta bai ulertzeko inteligentzia maila altu bat eskatzen du. Eta bai. Normalean humoreak mintzen dituen pertsonak, ez dakit, barre egiteko beldur dira, aurre juzgu askorekin abiatzen dira, iruditzen zait hori bada nolabait inteligentzia emozional falta. Nik uste dut ja hor aldaketa bat ematen ari dela hemen nik uste den gure gizartean. Egiteko humorea forma hori, ez? Garai batean humorea hortikan egiten zen, nahi badezu. Beti bazeon baten bat mintzeko. Eta gaur egun. Eta gaur egun, baina gero eta gutxigo. Ke ba! Ez? Bueno, osea, hainaiz bizitzen inoiz baino momentu zailagoa humorea egiteko garaian, benetan, Baina zu hor zaude. Bezala. Karo, zu hor zaude. Bai, baina jasotzen ditugu, sekula jaso ez ditugun komentarioak, Publikotik? Bai,
Ba, eske burusoilekin komentari batzuk dituzue eta nire senarra burusoilea da, hau ez da broma, En serio? Nahi izan diate gordofobia elikatu betela. Ja. Eta hori enkajatu behar duzu. Eta hori gizonezkoi esango zieten? Igual errexagoa da emakume baten kontra edo jutea. Ere bai, igual errexagoa da, ez? Zuri esatea... Bai, bueno, niri esan diaten bezala, adibidez, Barre Librean Jon Plazolari ere esan izan diote, eta neskata mutil izan da. Baina, iruditzen zait askotan igual egia dela, errexagoa dela emakumeari esatea. Hori zergatik, marra gorria pasa dezuelako? Marra gorria dago, humorean? Nik ez dut uste marra gorriri dagonik. Ulertu behar da baita ere, umore guztiak ez diala denentzako gustagarriak. Egia da nik ustetzen zaidala umore mota hori pikatzen duna, jendea deseroso sentiarazten duna. Iruditzen zaidalako beharrezkoa dela umore hori. Beste leku batean eta beste planteamendu batzuk egiteko tokian kokatzen zaitulako. Nik egin bakarrizketa bat Goranaren pertsonaiarekin iruditzait gai bat oso garrantzitsua dela, nahi zen elkarterako inun, aurren transexualitatearen inguruan, eta harrituko zaitu, baina kontrako jarrera asko jaso zian. Esan ez, utzi umeak nasteari, utzi umeak adoktrinatzeari. Zuri normal iruditzen zaizu bakarrizketa horren inguruan, maitasuna baino etzala. Kontrako jarrerak ikustea, ba hori ere bada marra gorri bat, hortara noa. Guri adoktrinatzearena ere bai gertatu zaigu, Ba hori bada kritika bat baita ere, eta marra gorriak horiek eren ikustet badiala. Ba guri bali izan digu, guna izenekin lan egin dugu ere, bai? Eta guri, bueno, evoluzio honetan, hor kontuatzen geha, gu juten gehala evoluzionatzen. Zergatik, guk horre egin genuen adibidez, beraiekin ipuin batzuk, gutako bakoitza, eta bazeon bat porrotzen ipuia, txiki horietakoak ziren, ume txikientzat, esaten zuna. Ni porroz naiz, mutila naiz, sakila daukatelako. Eta naizenekoa jurekin jarri ziren harremanetan eta esan ziote, jo, hau, esan genuen guztia. Arrazoi dezu. Guk ezin dugu gaur egun esan ni mutila naiz, porroz mutila da, sakila daukalako. Bertan ja kaleratuta zauden. Egin genuna izan zen, gehiago saldu eta buelta eman genion. Zuzendu genuen. Fisiko horiek ja ez genitun saldu eta egin genuna da digitalean genunak aldatu testua eta evoluzioa bai gure taldean badago konstantemente ezea batetik bestea. Zuk orain esan dezu ez dala aldatu, ez? Orain kritika guzti hori ez? Ez, aldatu da, baina okerrera egin du sensibilidade neurri batean. Nik egia da hortik ere asko ikasi detela eta ikasi detela batez ere ulertzen sensibilidade ezberdina daudela eta minik egin nahi ez izateak ez dula esan nahi egingo ez duzunik. Hori ulertzen dut. Beste gauza bada, adibidez, gaia planteatzen denean, edonork egin dezake umorea. Irakurri nun umorea egiteko modu onargarri bakarra edo dala behetik gora egitea. Ez goitik bera. Baina ez da beti ateratzen zaidan zerbait. Niretzako ez da praktikoa, errealitatean ez da praktikoa. Eta ulertzen dut nundik datorren hori. Eta ulertzen dut bufoiak erreagari parrein bar diola eta ez erregiak bufoiari. Baina gaur egun ere hasi zaitez bufoi izan da erregari parre egiten. Ez zait iruditzen zerbait erreala dana edo nahi behintzat zaila zait praktikan jartzeko. A ber, guk errebindikatu iten dituen gauza nahi badezu. Guk ez diogu goikoari barre egiten, esaten dezunangatik ezin dela, baina bai egiten dugu gure kritikatxoak. Beste era batean nahi badezu, baina kritikak hor gelditzen da, ez? Nik ere, Barre Librearen kasuan, nik uste Barre Librearen ezaugarrietako bat zela, kritika orokorrean soziala eta izan gelan oso pikajosoak, igual, goikoekiko. Nolakoa zen bere arpegia, eta nola musukoarekin naon, fiatu egin behar miren izango da. Goizetan denak taldeka sartzen gea eskolara, eskalonatuta. Nire gelan, 6 urtekoen gelan, 8 taldetan sartzen gara. Bueno, talde ez burbulia esaten diote. Ni 6B burbuliakoa naiz. Bai. Orduan, horrek badu irreberentzia puntu bat, eta nik uste umorea edozeinak egin dezake? Bueno, agian ez, eta agian behar dezu baita ere zure lekua, zure mikrofonoa.
entzun zaitzaten edo legitimazio bat izan dezazun. Bai, gure egiteko forma oso koloretakoa da. Bai. Oso txuria, Bai. bueno, hor gelditzen da, Bai. eta jasotzen da, baina da oso, eta zuk esan dezuna, zurea da gustatzen zaizu, Ziztatzen duna, bai. Hoi da. Asko gustatzen zait ziztatzen duen umorea ikusteko, kontsumitzeko eta egiteko. Baina gero egia da, ziztatzen duen umoretik ere gauza asko daudela ez zaizkidana gustatzen, eta nik Madrilen bakarrizketa asko ikusi izan ditut, igual eduki nahiko matxista zutenak. Nik ez parrik egiten txiste horiekin, baina ez dut esaten kontatu behar ez dituztenik. Izan gaitezen kritikoak ere entzuten degunarekin. Zenbat gauza gertatu dira, ez? Eske, ezabatu behar da, nola da pelikula hau, Lo que el viento se llevó, eduki arrazistagatik. Gaizki egin dugun guztia, edo, bueno, zuzentasunetik kanpo egin dugun guztia ezabatzen juten bali magia, gizarte bezala geldituko gea, atzetik ezer ez daukagula, sikiera gure akatsetatik ikasteko. Ezabatu dezagun guztia, gelditu gaitezen ondo egin degunarekin bakarrik. Ezabatu ez, baina nik uste bai evoluzio bat, gizartea evoluzionatzen dijoa, eta gugoaz evoluzionatzen. Ni egiten zaitu oso arraro gaur egun ETB jarri, eta hor errepikapenak ematen dira txisteak. Benetan? Errepikatzen dute. Bai, batzutan jartzen dezu gara, eta nik, barkatu esatea, baina nik ja, txiste batzuk nik ja, daude como, jazta, bere garaian egin ziren, eta iruditzen zait gaur egun hori ezin dela telebista publiko batean jarri, gure telebista. Baina adibidez, ze txisteta zaizea. Bueno, oso matxista diren txisteak, oso misoginoa diren txisteak, eta oso ja, garai bateko txisteak, gizonak egindako txisteak, gizonentzat, eta pasatzen zutela gainetik emakume guzti berdin zen. Baina, bueno, zu garai batekoa zaizea, nik jaso izan ditut testuak, antzerki testuak, emakumeek idatziak, eta harritu ingo zinake, ze eduki matxista dun emakume batek gaur egun idatzietako testu batek. Bai, seguru. Ni bakarrik esaten detena da, horiek egin dala. Hor dago, baina berriro ikusi behar ditugu, berriro errepikatu behar da, eta berriro horrekin guia gaudenean beste punto batean. Ez daude gauza berri egiten hori? Baina zuk esaten dezuna da, ez erakustea edo ez emititzea. Beste goza bada hori dana ezabatzea, arrasto guztia ezabatzea. Ez hori hor dago. Memoria ezabatzea. Ez, memoria ez da ezabatu behar, hori egin da hor dago, badakigu hor dago. Galdera da, ondo egina dago, bueno, bere kontestuan egin zen, hori da zeholako, hori da zeona. Baina gaur egun errepikatu behar dugu eta berriro jarraitu behar dugu hori egiten. Ikuste gaur egun bestera batea egiten dugula, guk bestera batea garri daukago egiten dugula, baina iruditzen zait, lehen komentatu duguna, bertso gintzean bestera batea ari dira. Nik uste dut emakumean holtza hartu dunetik, eta nik uste dut pixkanak agero eta gehiago ari dala holtza hartzen, umoreare bai ari da aldatzen. Usuel berdik guaintxe... Neurri hortan bai, ados nago horrekin, hori bai aldatu dela. Gehiago esaten nun, gaur egun publikoarekiko dagoen umorea ulertzeko sentsibilitate hori. Baina hori bai noski aldatu dela. Baina dena bat dijoan ikuste dut. Eta pixkanaka hori ari gea buelta emate. Bai. Eta gizonezko askoren artean ere aldatu da umorea egiteko modu hori, ez da hainbeste nabaritzen testosterona karga hori dena. Eta hori ere eskertzekoa da. Gure taldean porrotx, garai batean, zeukan zan baldarra, indartsua, zuk ezagutu zen unean, gaur egun junda evoluzionatzen, eta gaur egun koldarra da, bildurtia, duda asko dazka, eta berriz, marimototzen papera junda alde horretatik, ausarta da, edo zein gauzaren aurrean. Guk hori oso konstienteki jungea. Ze politia planteamentu, ez? Orduan, iruditzen zaigu importantea, eta nik ikusten dut behintzen gizartea pixkanak horrela dijoala. Ez bakarri gure arloan. Gizartean esaten dizuen bezala, bertso saio bat, olako bat ikusten dezunean, jo, kriston posa bat dizu. Bai, eta nik uste nabarmena dela evoluzionatzen ari gehala. Errepikapenak ez daude gure esku. Ni hemendik 10 urtera bai umorea egiten ikusten ez, hemendik 10era, 20era eta bizitza guztia
Humorea ez da lanbide soilan etzako, Ez. zuk esan duzun bezala da, Bizimodu bizitzeko bat da, filosofia bat, eta momenturik gogorrenetan ere saiatzen naiz humorearen bitartez, ez bestentzako, baizik eta niretzako bide bat aurkitzen. Baina hemendik 10 urtera profesionalki irudikatu nahi den nire burua mugarik gabe, barrerarik gabe, bildurrik gabe, edo zein gaien inguruan humorea egiterako garaian, eta pixka bat askeago. Egia da azken aldi honetan inoiz baino lotuago sentitzen naizela sortzaile bezala. Baina konstiente naiz, emakume bezala zenbat bide egin dugun, zelekutan gauden orain, eta zelekutan nagon, eta hemendik 10 urtera nahi dut mesedez atzera pausurik ez ematea. Aurrera ematen bali eta oso ondo, baina atzera ez, ze horrek emateit bildurre. Ni pixkat hola ikusten naiz ere, bai. Nik ikusten dut nire burua gaur egun dakaten pertsonajearekin, gaur egun dakaten taldean, ikusten dugu itzein dugu ontaz. Zu baino zarragoa gea, eta adin badaukagu, horrela bukatu nahi dut nire zea laborala, ez? Marimoto txizan ez. Bueno, taldean behintzat. Horrela irudikatzen dut, gure taldea desagertzen hiltzen garenean edo bizkat zapatak zintzilikatzen ditugunean, gure pertsonajea desagertuko dira. Aizepena emaniten hori entzutea. Espero dut izatea hemendik. Hemendik urte askora. Urte askora, berdintasuna lortu dugunean. Lortuko dugu.